ura da, gu gara. Eta ditugun presekin zer? Presak gure ibaietan eraikitako azpiegiturak dira. Presak beharrezkoak dira, besteak beste ura biltzeko, uholdei aurre egiteko, argindarra ekoizteko, errotak mugiarazteko, edota lantegi batera ura bideratzeko. Baina aldi berean, oztopatu egiten dituzte uraren sedimentuen eta animalien joan etorriak. Presek ibaioe eta ibaiertzak itxuraldatu egin dituzte. Baina erabiltzeari utzitakoan, Presak zentzurik bako oztopo baino ez dira. Ibaian gora, ibaian bera bizitzari eutxiko badiogu, presak eraistea baino ez dugu. Ba eraiki zituenak botako balitu asko hobeto. Gero arte Bonaparte!